Sarai Robles Bidas naiz, Barainendarra, eta Udalbiltzaren geuretik sortuak proiektuaren barruan Ondarrun eta Berritxun nago, bertan girotutako eleberri labur bat idazteko. Neure ideia edo proiektu aurkeztu nuenean zehaztu xamar zegoen, eta ni hona etorri naiz zurdura batetik abiatuta, inguruko guztia gehitzera. Ondarru Bizkaiko kostaldeko herri txiki bata, 8.500 laguneko herri txiki bat. Gure bizitzi ona arte beti arrantzan oinarritsu izan da. Hemen dakau esaten da bena Kantauri itsasoko portu importanteenetako bat, eta azkanin gure isati eta gure nortasune hortxe beti oinarritsu izan da. Hortxe eta euskeran. Gure altxo horretako bat geure hizkerire, eta oso arroga horreaz. Berritxu herri bizia eta kulturan apustuan egiten duen herria da. Sarai Robles jakin genuen izango zela, oso pozik hartu genuen. Eta naiz eta Ondarrun egon kokatuta, Berritxutik ibili da, sormena lantzen eta kultur sormen hori lantzen. Eta proiektu honekin guztiz bat egiten duela asmo horrek. Jendearekin batzen egon naiz, jende ezberdinarekin. Niretzat kontraste handia izan da, nolabait, Barainenetik nator eta baserri auzoz osatutako herri bat daukat alde batetik, Berritxu, eta bestetik arrantza munduarekin lotutako beste herri bat. Lotura guzti horiek ulertzen eta barneratzen saiatu naiz, gero hori ipuinera ekartzeko. Gure herrixe Soluzionez oso kultursalire eta kultur emanaldi asko dakarren eta sortzaile asko dakarren herri bata, eta pentsatzen dugu zirkuitu honetan sartzik, bai ekarriko erabela ondi hobe, eta kauen nahi beste balixo gehigarri bat emoti, beste balio erantzi bat emoti ez. Eta bai pentsatzen dugu askotan geure inguruko sortzaileekin gabizela bakarrik, ero Euskat igual ere muitxixauan dakauena, Euskal Herri osutik datozen sortzaileek gure herrixan eukitxi gutzako plazer handi bat izango dela, eta oso aberazgarrixe herritxarrantzat ikusteko maila honeko sortzaileek ez da zela bakarrik gure mugetatik kanpo, eta ez da zela bakarrik telebistaz ero komunikabideetan urteten dabenak, geure ingurun be, geure album be, bara zela maila handiko sortzaile. Memoriaren zainketa edo memoriaren zaintza da interesatzen zaidana. Zure ondokoaren memoria zaintzeko zer egin behar duzun, eta baita ere zure ondokoak memoria galez dezan zer egin. Eta pixkat abstraktoa da, baina guzti horren inguruan beldurretik idazteko neukan, dramatismori gabe, baina beldurretik, eta egitasmo honetan hori egiten saiatuko naiz, eta horretarako pertsonai bat dago, urte asko kanpoan eman ostean Ondarrura bueltatzen dena, eta pixkat bere bizipenak eta herrian nola topatzen duen, eta hortik tiraka